Badakigu 11% langabezi tasa dagoela Zaratamon. Eta gure eskualdean, Hego Euribe eskualdean, tasarik altuenetakoa da gure herrian duguna. Enpleguaren gaia gai individual moduan planteatu da. Hau da, langabetuak sujeto individualak izan dira eta enplegua bilatzea alegin individuala da momentu honetan. Langabezian geratzen dana badoa lanbidera, izena ematen du eta bera zain geratzen da edo berak bilatu behar du lana. Enpresa munduan ere antzeko zeozer gertatzen da. Enpresak modu individual eta partikularrean funtzionatzen dute herrian. Bakoitza bere aldetik bere proiektu industriala aurrera ateratzen. Orduan, proiektu individual batetik proiektu kolektibo bat egitera pasatu gara enpleguaren mai honekin. Honek ezer esan edo, enpresen kolektiboa, modu kolektiboan parte hartuko du proiektuan eta langabetuek ere referentzi kolektibo bat izango dute, bai lanbiden eta bai herrian dagoen ehun industrialean. Enpresa asko daude, danak batera funtzionatu ezkero, haien proiektuak errezago egin ahal izango dute eta haien proiektuak aurrera ateratzeko langile kualifikatuak edo langileak aurkitu ahal izango dute proiektu honen bidez. Lantzen ibili gara 6 hilabetez inguruko enpresa batzuekin, modu kolaboratiboan beraiekin landu dugu proiektua. Behin sinatuta, orain aukera izango dute herriko enpresa guztiek bat egiteko enpleguaren mai honekin. Baina hemendik aurrera hasiko gara lan egiten gainerako enpresekin. Referentziazko enpresa batzuk baino ez dira izan gaur sinatzera etorri direnak. Irailetik aurrera hasiko gara ja lantzen maila operatiboan enpleguaren mai honek bete behar dituen funtzioak eta helburuak diseinatzen hasiko gara. Hor ja egoeraren diagnostiko bat egingo dugu, ze egoeratan dagoen enpleguaren gaia herrian, eta diagnostiko horretatik abiatuta ja gure ahuldadeak, gure aukera, gure mehatxuak eta dana aztertuko dugu eta hortik ja markatuko ditugu helburu ja operatibo batzuk. Bai formazio aldetik, enplegarritasun mailan, enpresek identifikatuko dituzte, beraiek izango dituzten beharrak haien proiektu industriala garatzeko, ze langile klase behar izango duten, langabetuek aukera izango dute ere jakiteko zer behar dagoen herrian eta horren araberako formazioa jasoko dute eta garrantzitsuena hezkuntza munduan ere parte hartuko dugu. Hezkuntza munduan dauden institutuan edo lanbide heziketan dauden herritarrek jakingo dute herrian zelako aukerak izango dituzten lana aurkitzeko. Udalak koordinatzaile lana egingo ditu horretan eta gero hortik aparte udalak zeozer antolatu behar badu edo inbertsioak egin behar baditu, udalak bere zatia egingo du.